Sexualitatea zer den definitzeko gai gara? Zer nolako presentzia dauko sexu heziketak gaur egungo hezkuntza sisteman? Sexu heziketa bakarrik haurrei bideratutako zerbait da? Galdera hau eta beste asko gaurko meloian. Kaixo ekipo, ongi etorri laugarren meloira. Gaurkoan gurekin Diana Ibargutxi daukagu. Kaixo Diana, ongi etorri. Kaixo, mi esker. Bueno, lan pixka gehiago jakitearren aurkeztuko diguzu zure burua, mesedez. Bai, ni Diana naiz, psikologoa naiz eta sexologoa, eta sexu heziketaren munduan lan egiten dut, formakuntzak ematen, bai hezkuntza sisteman ikasle, irakasle eta familiei, eta bai entitatetan ere, eta terapiak be bai eskaintzen ditut. Gai guztiekin gertatzen den bezala, suposatzen du sexu heziketaren baitan ere ustela asko egongo direla, ezta? Bai. Komentatuko dizkiguzu pixka bat zeintzuk diren horiek edo? Bai, alde batetik eta azteko importantena benetan sexualitatea hitzaren esanaia zein den, ez? Hitz hau oso, ez dakit, kutsatuta, baldintzatuta, murriztuta, bai? Askotan gertatzen da, ez bakarrik umeekin, helduekin be bai, uste dugula sexualitatea edo sexualitatea hitza entzuten dugunean lehenengo gauza datorkiguna burura da gorputzarekin egiten ditugun ekintzak. Are gehiago, gorputzeko parte batzuekin egiten ditugunak, ez? Eta, sexualitatea benetan oso askoz ere aberatsagoa da. Ez da bakarrik gorputzarekin egiten duguna, baizik eta nor garen, ez? Garen horrekin dago lotuta, eta, holan hobeto ulertzeko, pentsatu aldugu, atzizki berdin horrekin bukatzen diren beste hitzetan, ez? Sexualitatea, tatea horrek kualitatea adierazten du. Orduan, pentsatzen badugu adibidez, pertsonalitatea, nolakoa naizen ni, pertsona modura. Edo puntualitatea, nolakoa naizen ni, puntuala izaten. Sexualitatearekin antzerako gertatzen da. Nolakoa naizen ni, sexuan. Eta orduan esango dugu, zer da sexua? Sexua da ni naizena, garena, ez? Sentitzen dudan hori. Nire gorputzarekin, nire gustoekin, nire konfigurazio horretan, nire biografian esaten dena, ez? Bizitza osoan eraikiko dudan pertsona bakarra eta errepikaezina. Orduan, sexualitatea bada, danon kualitatea, danok daukaguna, jaiotzetik hil arte, ez da bakarrik hori bebai da mito bat, ez? Askotan lotzen da ugalketarekin edo ugalketa ahalmenarekin edo kontu hauekin. Eta benetan, sexualitateak ditu beste ardatz batzuk, disfrutatzeko balio du bebai, gure artean harremantzeko, gure burua ezagutzeko, orduan, asmoa beti da ikuspegi hori zabaltzea, formakuntzetan. Ke guai. Eta, aipatu duzu ere eskoletan eta ibili zarela sexu hezitzaile bezala. Zeintzuk dira eskoletan topatu dituzun errealitateak? Danetarik. Errealitate asko, baina, egia da, gaur egun, badakigu informazioa oso eskuragarri dagoela, eta beraz, hori, berez ez da negatiboa, kontrako, baina, jakin behar dugu kudeatzen eta filtratzen eta informazio hori egokitzen pertsona horren errealitatera, beharretara, adinara bebai, ez? Eta gertatzen dena da, oso errez eskuratzen dela informazioa, baina ez dela ondo ailegatzen, ez? Orduan, kontua da, ez da deabrutzea internet edo sare sozialak edo pornoa edo horretan gelditzen bagara, baina zer gehiago, ez? Orduan egin behar dena da, aukerak eskaini eta beste alternatiba batzuk positiboagoak edo egokiagoak diren alternatiba batzuk eskaini, ez? Orduan, erabilera hori, alik eta hoberena izateko, behintzat beste baliabide batzuk izatea, bai. Alternatiba egokiagoak aipatu dituzu. Goazen ekartzera kurrikuluma. Hezkuntza kurrikulumean zer nolako presentzia dauko sexu heziketak? Uste duzu egokia den alternatiba hori izan daitekela benetan beharrezkoa daukagun alternatiba bat, edo, pizkatot hortik tiraka ze uste duzu? Nik uste dut
ez dela nahikoa gela batera sartzea, ez dakit, LH bosgarren maila batean, edo LH zeigarren maila batera sartu, 4 ordu, 6 ordu, berdin zait, 10 ordu edo 20 ordu badira, ez dira, inoiz, baina, bueno, naiz eta izan, ez da nahikoa, nik pentsatzen dut izan beharko zala hori tronkala, ez? Ikasgai tronkala, porque, claro, ez dakit, zertarako balio, bueno, igual, bai balio dute, ez dakit, matematikako kontu batzuk, nik adibidez, oraindik ez dakit zertarako balio duen erroketa batek, ez? Nik ere ez, baina, bai. Bueno, bai, bere... Eukiko du. Zentzua izango du, bai. Baina gure artean harremantzea ez badakigu, zer gertatzen da. Orduan, bueno, zertxelada bat botatzen badugu eta tailertxo bat egin, baina, como que fichamos, baina gero zer, ez? Orduan, ez da nahikoa eskaintzen den, bueno, zerbitzu hori edo planteamendu hori, eta, bueno, bai, nik uste dut, bai hezkuntza formalean eta ez formalean ere, egon beharko zala txertatuta guztiz, eta ez bakarrik ikaslekin. Bai, gure esparru guztietan, heldu modura bebai, zitzai modura, guraso modura, bueno, komunitate osorako. Bai. Eta, bueno, hezkuntzaren gaia ekarrita, bueno, ni ezitzaia izan da ere, bizi izan dudana da tailerra hauekin eta direla nahiko zuritzeko bezala. Gurot esan, guazen esatera, eskola honetan eskaintzen dugun hezkuntza benetan errealitatera egokitzen dela, orduan, bueno, ekarriko ditut bi hezitzaile, sexu heziketaren inguruan tailertxo bat ematen, eta honekin nahikoa da. Gero ikasleek zalantzak baldin badituzte gaiaren inguruan edo, zangotziet etxean galdetzeko. Zio pentsatzen duzu honen inguruan? Bueno, uste dut hori ez dela benetan sexu heziketa egitea. Bueno, bada, baina jarrera debekatzaile batetik, edo, ez? Sexu heziketa benetan egiten bada, hori, bueno, parte bada, noski, baina abiatzen bagara prebentziotik, arriskuetatik, beldurretatik, kontuz, mamu horietatik, galtzen dugu benetan sexualitatearen aberastasuna. Eta ez ditugu ikusten aukerak, baizik eta limitazioak, ez? Orduan, bai, pena bat da, egia da, lehen zegoen eredua hori zala, gaur egun, zorionez, ez hainbeste, baina batzutan bai ikusten da oraindik horretan gaudela, eta ematen du, hori meloia daukagunean aurrean, aurre egin behar diogula nolabait, baina sexu heziketa egiten dugu lehenengo momentutik, nahiz eta esplizituki pentsatu ez gaudela egiten, lehenengo momentutik jari gara egiten, ez dakitume batekin adibidez, jostailuekin, rolekin, espektatibekin, ja lehenengo ekografia horretan, baldin badakigu zein den genitala, ja jartzen da makinaria bat martxan, ez? Eta horrek ez du, bakarrik esaten du zein den genitala, baina zer gertatzen da gero horrekin, eta hori da sexu heziketa bai. Orduan da imposible ez egitea sexu heziketa. Bai, aurrekoan egon nintzen irakurtzen pedagogia eskuir, ez dakit ezagutzen duzun liburu bat, Mercedes, zait etortzen abizena, baina hori aipatzen zauen, jaiotzen garen momentutik gizaki sexuatuak garela. Eta hori kontuan hartu beharreko zerbait dela hezkuntza ereduan. Askotan ez da kontuan hartzen hori da horbe bai eragin genezake mordo bat. Eragin dezakegu mordo bat. Bai, azken pinean jaiotzen garenetik gara sexudunak gorputz batekin jaiotzen garelako. Eta gure gorputza dagoelako prest gauzak sentitzeko. Eta horrek egiten gaitu sexudun, ez? Eta, bueno, gainera hori, ez daudela bisexualitate berdin, nik batzutan galdetzen dudanean zenbat sexualitate daude, beti erantzuna da, 8.000 milioi pertsona bagaude munduan, 8.000 milioi sexualitate egongo direla, ez? Aipatu dugu jaiotzen garen unetik gizaki sexudunak garela. Eta, azpimarratzea nahiko nuke gizaki sexudunak garela jaiotzen garen pertsona oro. Askotan gorputzazko, sexu heziketaren inguruan berbetan gauzenian gorputzazko kanpoan isten ditugu da. Nik uste dute realitate horiek erdigunera ekartzea ere oso beharrezkoa dela. Bai, azala da organorik handiena daukaguna plazerra sentitzeko, eta bera sexualitatea gorputz osoan daukagu. Eta esan dugun modura, ez da bakarrik, ez da mugatzen bakarrik ekintzetara, ekintza erotikoetara edo topaketa erotikoetara, baizik eta garen horretan datza, ez? Orduan, aniztasun funtzionalak dituzten pertsonek, ikusi dute euren burua historikoki honetaz oso aldenduta, eta ja, sexualitatea berez tabu bada,
Eta aniztasun funtzionala bebai, baina elkartzen direnean biak, batzutan asko kostatzen da, baina egia da, gero eta gehiago indarrean dagoela, eta sexu heziketa, nik askotan egin dut sexu heziketa, bai aniztasun funtzionalak dituzten pertsonekin, eta baita euren inguruarekin ere, inguru familiarra, soziala, profesionala, asistentziala, behintzat hildo beretik joateko, eta sexualitatearekiko ailegatzen den mezua, berdina edo oso antzerakoa izateko, ez? Eta egia da, segun eta ze aniztasun funtzionala dagoen bebai, ezberdin ikusten dela. Gorputz bat adibidez, aniztasun funtzional fisiko batekin, edo sentsoriala bada, edo intelektuala, edo, ez? Orduan, euren esparrua bebai, sexualitateen esparrua da. Orduan, horrek esan nahi du, ez da bakarrik eskubidea da, erderaz esaten den moduan, no es solo un derecho, sino también un hecho, ez? Orduan, imposiblea da ez izatea pertsona sexuduna. Beraz, aldatu behar dena, beti da metodologia, heltzeko metodologia. Sexu heziketako helburuak beti dira berdinak, norbera ezagutu, norbera onartu, eta norbera era positiboan adierazi, erotikoki adierazi, baina aldatu behar duguna da metodologia edo estrategia, ez? Zelan heltzen garen, pertsona horretara igual, ezin gara joan klase batera eta ipini PowerPoint bat aniztasun funtzional intelektual bat daukan pertsona bati. Igual egin behar dugu, heldu behar diogu sexu heziketa horri, gorputzetik adibidez, edo beste metodologia batzuk topatuz. Eta orduan, beti helburuak berdinak, baina estrategiak dira aldatzen ditugunak. Egia da, que no es solo un derecho, que es un hecho. Eta zuk zelan bizi izan dozu gizartean presentzia, parte hartze eta garapena ez daukaten gorputzei sexu heziketa bat eskaintzea. Zer suposatu du zuretzat? Ikasketa itzela niretzako, eta batez behi, ikustea zelan intimitate hitza, batzutan pentsatzen dugu, guztiok daukagu edo bilatu dugu intimitatea, sexualitatearekin lotuta dauden gauza batzuk aurrera eramateko, ez? Bai gure burua ezagutzeko, bai gure burua onartzeko, adierazteko, bai topaketa erotikoak aurrera eramateko, baina pertsona hauentzako berme hori ez da existitzen askotan. Ez daukate esparru bat horretarako. Ez bakarrik honekin, beste gauza batzuk aurrera eramateko bebai, ez da? Ez dakit musika entzuteko berintzait. Askotan ez dago momentu hori. Orduan, gertatzen dena da, intimoa izan behar dena ez badago, azkenean intimoa publiko bihurtzen da. Orduan, intimitate hitza argi batekin izan beharko genuke, hori bai da eskubidea. Eta horrekin, formakuntzetan eta eskertzen dute pila bat horrelako esparruak izatea, bai pertsona hauek berez eta ingurukoak bai. Beldurrasko egoten dira, ematen duelako, ez dakit, nik irekiko dudala la caja de los truenos, edo, ez? Baina eske, la caja hori badago ja. Osa, berez ezin da hori ukatu, orduan egin behar dena da atenditu. Eta entzun eta arreta horretan ipini. Eta bilatzea modua pertsona horri heltzeko, ez? Ez bada modu, hitz egiten, adibidez, ezin delako komunikatu era berbalean, beste metodo batzuekin eta beti ere jakinda hori ez goazela hitz egitera prebentziotik baizik eta askunde jarrera batetik abiatuko garela, ez? Gertatzen da askotan adibidez, niri gertatu zaiten gela batzuetan, adibidez neskek izatea implantea ipinita, 17 urterekin adibidez, edo 15 urterekin, implante hori antizorgailua, eta ez jakitea zergatik, ez? Baina hau zergatik daukazu, ordun ez geratzeko, eta jazta. Eta alden heinean hori eskaini behar da sexu heziketa bat horren oinarrian. Ez da bakarrik, hau kenduko dut erditik, eta jazta. Ez? Jakitea zergatik, zertarako, eta pertsona horren beharretara egokituta, beti pasatzen bagara, kakotzen artean informazioz, hobeto motz gelitza baino, ez? Ez jakintasuna aipatu duzu. Zer uste duzu gertatzen dela sexu heziketan ez jakintasunarekin? Uste dugula batzutan isiltasuna txerto bat dela.
ez? Eta, bueno, ez baditute gauza batzuk aipatzen, ez dira existitzen. Eta ez dena izendatzen, ez da existitzen. Ja. Orduan kontua da, jakitea isiltasunekin bebai ari garela ezitzen. Ez? Eta mesua, bidaltzen ari garen mesua, hori izango da. Honen inguruan nirekin ez, gai hau nirekin ez, eta horrek sortarazten duena da errua, hori, txarto sentitzea, eta bueno, kontua beti izango da, atenditu. Zer gertatzen ari den, atenditu, eta aritik tiratu, eta askotan, galdera bat suertatzen denean, etxe batean adibidez, bilatzen dena ez da berez erantzun super entziklopediko bat eta super tekniko bat. Askotan bilatzen dena da, lotune hori sortzea, neurtzea bai besteak zer uste duen, eta egin behar dena da, dialogo sokratiko deitzen dena, ez? Alba da galdera bueltatu, zer dakizuzuk horren inguruan, zergatik galdetzen didazu, eta bilatuko dugu informazioa, edo behintzat pertsona horreri erakustaraztea disponible gaudela horretarako, eta ez badaukagu baliabidea, bilatuko dugula prestutasuna, eta konfidantza hori ematea, ez? Ez jakintasuna, ez jakintasunak beldurrak sortzen ditu, azken finean, ez duguna ezagutzen da, beldurra, ez? Eta naiz eta ez jakin, noski ezin gara izan gauza guztietan espezialistak, baina kontua da, prestutasun hori izatea, ez? Eta, gai hau, naiz eta igual ez egon eroso, behar dugula bebe gure burua, lanketa hori egin, eta naturaltasuna bakoitzak dauka berea, bebai. Naturaltasuna ez da zer unibertsala, igual niretzako hau ez da naturala, eta orduan, bi aukera ditut, edo horrekin lan egin beste jarrera bat izateko, edo apur bat delegatu, beste baliabide batzuk topatu, ez? Jo, mila esker Diana, plazer bat izan da zurekin hemen Meloia saioan egotia. Berdin, eskerrik asko. Eta mila esker gaurko melonazoen gaitik, amentxe zure Meloia. Mila esker, eta... Burrengora arte, eskerrik asko.